Kaixo eta ongi etorri magazinera, gaur ekainak 10 da hortzirala. Gure gonbidatua gaur berako alkatea izanen da Aitor Elexpuru eta haiek bidasoa garbitzeko auzolan erraldoi bat antolatu dute ekainaren 18an eta horretaz guztiaz hitz egingo dugu berarekin, baina ez gaitezen lehenik eta behin betiko edukiak ikusten. Lehenik eta behin efemerideak. Ekainaren 10 omen zen Kristo aurreko 323an Alejandro Handia errege Mazedoniarra hil zen. Eta 1860garren urtean Ohioan, Estatu Batuetan, John Davidson Rockefellerrek eta bi sozio gehiagok Standard Oil of Ohio sortu zuten. 1979ko ekainaren 10ean Espainiako polizia batek Vicente Badillo Santa Maria Francis travesti errenteriarra hil zuen diskoteka batean. Eta 1982an hegoaldeko Atlantikoan argentinar militarrek britainarren aurrean eman zuten amore. Malbinetako gerra bukatu zen horrela. Eta ikus dezagun asteburuko agenda. Gaur ostirala ipuin eroak pontxaren jokoak ikuskizuna Jaione Urtasun ipuin kontalariarekin, Iturramako Zibiboxen arratsaldeko 6etan. Eta Bolante baten historia dokumentala emango dute Launika Peñan 7:30etan, Iñaki Alforja eta Eneko Etxeberriaren eskutik. Eta Thatchersen kontzertua Arrotxapeako jaigunean, 11etatik aurrera. Bihar larunbata, 20 urte euskara biltzen lelopean ospatuko dute euskararen eguna euskaldunon biltokian txantrean. 11etakoa aurrentzako jolasak, musika, bazkaria, kantu eta dantzaldia Salvadorrekin eta kontzertuak Azken Atxa eta Arekan. Baita ere trikidantzen kontzertua Arrotxapeako jaigunean 7etatik aurrera. Ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara, lerroburu nagusian, trafiko saiak gidabaimena 16 urtetik aurrera ezarriko du ibilgailu elektrikoentzat. DGTek gazteentzako B1 berria sustatu du, abiadura 80 kilometrora mugatuz alere. Gidatzeko azterketak aldaketa automatikoko autoekin egin ahal izango dira. Eta patineten jabeek erantzukizun zibileko asegurua izan beharko dute. Beste lerroburu batean, Eiza txakurrak ez dira maskotak jarri dute. Legebiltzarrak onartu egin du Eiza Federazioaren eskaera eta legeak salbuespena onartzen du. Argazkian berriz, Udalerri eta Kontzejuen Federazioak hautatutako karguei aitortza egin die, eta izenburuan, Udalerrigintzaren 40 urte. Beste berri batean, elikadura xauketaren aurkako legeak ostalaritzako sektorea haserrarazi du. Diario de Navarraan, lerroburuan, 4.000 nafar gidatze azterketa praktikoa egiteko zain daude. Autoeskolak haserre, trafikok komunikatu baitu uztailean probarik egingo ez direla. Argazkian, ehiztari asko protestan parlamentu aurrean, Eizako txakurrak esterilizaziorik gabe jarri dute izenburuan. Navarra Sumak eta PSN-ek animalien ongizaterako legea aldatzea lortu dute Eizako txakurrak eta nekazaritzakoak kanpo uzteko. Baitere, interestasak lehen aldiz igoko dira 11 urtetan. Eta azken berri batean, Europako Banku Zentralak 0,25%-era igoko du tasa uztailean, eta beste igoera bat izango da irailean. Gara egunkarian lerroburuan, letra handietan, Sagarduik ukatu egin du lehen mailako arretaz hitz egin zuenik, baina egin zuen. Atzo desplazamenduei, udako itxierei eta erizainen kontsultategiei buruz hitz egin zuenean, Sagardui lehen mailako arretaz ari zen. Argazkian berriz, militar israeldar batek bandera kentzen dio palestindar bati, eta izenburuan, Israelek gerra deklaratu dio bandera palestinarrari. Beste bi berritan, argi berdea Espainiako pentsio planen legeari. Eta
sorginak, putak eta ziru jauak indarkerien konplize. Berri egunkarian lerroburuan, gizon bat atxilotu dute Barakaldon, iragana apirilean ama hiltzea leporatuta. Emakumea gurutzetako ospitalean hil zen, semeak adierazi zuen Andrea erori egin zela, baina langileek indarkeria zantzuak atzeman zituzten eta ertzaintzak ikerketa baten ondoren atzeman du. Argazkian berriz, Bilboko Aretza plazan pasatu zuten gaua 50 bat lagunek eta izenburuan gaua kalean harrera duina eskatzeko. Laguntza sareetako hainbat kidek eta etorkin taldeek kanpoan egin dute lo Euskal Herriko 7 udalerrietan. Beste berri batzuetan, oposizioak eta langilek gogor egin dute Osakidetzako murrizketen aurka. Gotzone Sagardui Osasun Sailburuak zehaztu du lehen arretarako jakinarazi zituen aldaketak epe luzerako direla. Prebizio falta leporatu diote. Eta lanpostu publikoak egonkortzeko prozedurak bidea egin du Nafarroako parlamentuan. Bukatzeko Euskal Herria Irratian, berri nagusian, 900. urteurrena ospatuko du Garesek uztailaren 2. Garesek bere sorrera ospatzeko antolatu duen egitarao aurkeztu du. Ekintza ugari antolatu dituzte, herriaren aberastasuna ezagutarazteko. Eta barrikadaren 40. urteurrenaren omenaldi bira arenan itxiko du Eldrogasek. Azkeneko berri batean, 4 talderen urteurrenak ospatuko dituzte larunbat honetan Amaiurren. Ikus dezagun asteburuko eguraldia. Gaur temperaturak nabarmen egingo du gora eta barnealdean bero egingo du. Egun senti fresko baten ostean, ego ukituko haizearen laguntzarekin temperaturak nabarmen egingo du gora. Eta barnealdeko leku askotan 30 graduren bueltan geldituko dira beroenak, batez ere hegoaldean. Kostaldean berriz, eguerdi partean, brisa altxatuko du eta temperatura ez da inbeste igoko. Maksimoak 25 graduren bueltan geldituko dira. Goizaldeko behe lainoen ostean giro eguzkitsua nagusituko da, goiodei batzuekin. Bihar larunbatean odei gehiago, batez ere ipar partean, eta arratsaldean ezegonkortasuna areagotuz joango da. Kantauri isurialdean haizea ipar mendebaldetik ibiliko da, eta zerua lainotuta agertuko da, behodeiekin, eta goizean goiz zirimiria ere egin dezakean hemenka. Gainerako lekuetan behelaino batzuekin argituko du egunak. Eguerdi partean ordea orokorrean ostarteak gailenduko dira, batez ere hegoaldean, eta temperatura maksimoak 25-30 graduren artean kokatuko dira. Kostaldean ez dira 25 gradura iritsiko. Arratsaldeak aurrera egin ahala giroa ez egonkortu eta baliteke trumoiek kaitzak jotzea, batez ere gauean. Zenbait lekutan zaparrada mardulak bota daitzake, haize bolada gogorrekin. Igandean berriz giro ez egonkorrarekin jarraituko dugu. Goizaldean han hemenka trumoi ekaitzak jo dezake. Goizak aurrera egin ahala ordea, ostarteak irekitzen joango dira eta arratsaldeko lehen orduak nahiko argiak izango dira eta baliteke temperatura maksimoak larun batean baino zertxobait gehiago igotzea. Barnealdeko leku askotan 30 gradura gerturatuko dira beroenak. Alabaina arratsaldeak aurrera egin ahala, berriro ere giroa ez egonkortu eta zenbait lekutan ekaitzak gogor jo dezake. Eta gaur arratsaldean Aitor Elexpururekin gaude, bera berako alkatea da eta gurean dago. Arratsaldeon Aitor. Arratsaldeon. Mil esker gurean egoteatik. Bueno, zuek hain zuzen ere Bidasoaren garbiketarako auzolan bat prestatu duzue. Gainera ekimena, bueno, ezagik, beresia erran, baina hainbat herriren artean antolatu duzuena, ez? Bueno, nola izan da hau, Aitor, konta eguzu. Bai. Berezia da, zukerran bezala, hainbat herri parte hartzen dutelako, eta mugaz bi aldetakoa. Bai? Hendaia, Hondarribi, Irun, Biriatu, Urruña,
presaka eta bera, ez dutenak erran ditu dela. Eta nola hasi zen hau, ba, biriatu, orain dela pandemia horretik, uste dut auzolan bat egin zula, biriatuko zatia, bidasoaren zatia garbitzeko. Birziklatu elkakoa bi, biriatun bizi dire, bertze bat endaian, eta, bueno, hola, hasi zen kontu hori, biriatun egin zuten, eta gero erabaki zuten zonaldera zabaltzea, eta hola, iritsi gara puntu honetara. Kainaren 18an izanen da. Auzolan erraldoia edo eitzen diogun hau. Ea, alako erraldoia den. Recicla, birziklatu elkartea aipatu duzu. Zer da elkartea hau zehazki, Aitor? Elkartea hau hiru lagunez osatutako elkarte bada, bueno, badut elkarte arautu bada, badut uste beraien estatutuak eta gauzak, eta kirolariak dira beraiek, bai, surf munduan eta kaiak eta mundu hortan ibiltzen direnak, eta ikusita, bai, hondartzetan erreketan ikusten zuten zaborrakin kezkatu, hasi ziren zaborra biltzen, eta holako ekimenak antolatzen, eta badute beraien lan propioa, baina beraien aisialdian kirola zein aparte zaborra biltzen aritzen den lagun kuadrilla bada, eta ezagutu ditugu, eta, bueno, hola, beraiekin elkarlanean ari gara. Pentsatzen dut izango direla bidaso aldekoak edo hortik? Bai, bai. Lehen erran bezala, Biriatun eta Hendaian bizi dira. Ego aldekoak dira beraiek, baina aspaldi paraldera bizitzera joanak, eta bai, bidazo ondokoak dire, bai. Hortxen, Recicla birziklaturen laguntza edo egin duzuen ekimena, zehazki zer ekazati garbituko duzu, Aitor? Guk hemen bera eta lesakak batera eginen dugu auzolana, eta keda da, edo gelditzeko toki izanen da San Miguel Zubian. San Miguel Zubia dakizuenez bidasoa zeharkatzen du eta alde bat bera da eta bertzaldia da Talesaka, Kaiagako auzoa. Bidasoa da bera Talesaka banatzen gaitu muga, eran dezagun. Horre hasiko da, garbiketa, eta gero daude puntu desberdinak. Batzuk joan indire ibaia, ibaitik, errekatik, kaiak edo padel zur bidez. Hauek esperientzia duen jendea izango da, edo norre zinda errekortan sartu. Eta bertzeu janen gara ibai hartzetik, oinez edo bizikletaz. Eta puntuz puntu, daude puntu batzuk antolatuak zaborra pilatzen jarteko. Errekatik, ateratzen duten zaborra bildu behar da kanpora. Zabor hori kamioi batera hori egingo da, bilduko da, eta gero aukera izanen da, zabor guzti hori eramango da Irunera, ego aldeko zaborra Irunen bilduko da, eta iparaldeko Hendaia. Bai, ordu noan egingo da olako piknik edo agerraldi bat, zabor, zeh zabor bildu dugun ikusiko da, eta jai txiki bat egingo da, eta hola da. Ez zen izango hau zolana, Aitor, ez badago piknikik? Hori da, gero egin behar da. Bai, ospatu behar da edo beti ongi tortzen da, bai. Bueno, errekaren garbiketa hau deitu duzue, Aitor, ez dakit nola ikusten duzuzuk bidasoa errekaren egoera, ez dakit azken urteetan, ba, zikinkeria gerota gehiago dagoen, edo, bueno, zer moduz ikusten duzuzuk, hain garbiketa den erreka? Hau, herrian guri batek baino gehiago kezkatu digu egin beharko zen bidasoa garbitzeko auzolan bat antolatzeko behin baino gehiagotan aipatu digute herritarrek. Garai batin erreka garbiketak egiten ziren auzolan, hemen beran baitu guzia eta itzeko erreka, eta horiek santel erreka garbitzen ziren urtero auzolan. Baina hori galdu da eta aipatzen ziguten, jo, antolatu beharko da zerbait, eta bueno, hau etorri da, eta da eskualde mailan. Eta nola ikust, zaborra badago, erreka bazterretan, azte mazara begira, bakutzen zu zabor pila bat kontua da, begiratzea eta betaurreko horiek jartzea, ez? Piskat, betaurreko moreak sarri aipatzen dira, ba,
edo aipatu horko dituzke ibaiaren betaurrekoak edo ez dakit. Ni berziklatuko hauekin, hemen pixkate rekorridoa eta behitzen joan garenean, harrigarri da beraiek, no ikusten dute, beira, han dago bizikleta bat, berreka bazterin, han, zileta bat edo umen alki bat, zaborra badago, bai, bai, pila, pilaka. Gero dugu beste arazo bat hemen dela poligonoak ditugu ibai ertzean, bai sakanta beran, eta hor dagoen, ba, bueno, aktibidade guzti horre sortzen duen zaborra izugarria da, ez da kamioilaria errua botatzea gati, baina gaitu badakigu hemen kamioilekin, eta hena hendu eta bat, errepide famatu honekin zaraz dugun kamioien hori, kopur handiakin hemen gelditzen dira, ez dituzte igual behar bezalako zerbitzu eta zaborra bilatzen da ba, toki guztitan, eta gero zabor hori badakigu nun bukatzen du, haizeak eta ba, haunitzerrekan bukatzen da, eta badago zer garbitu, bai. Gero, ez dakit bidasoaren kasuan badituzue hor, bueno, presa moduko batzuk, ez? Eta ez dakit horrek ere, la, ba, igual pilatzen du zabor gehiago, ez dakit hor arazorik dagoen? Presa baditugu, kendu ere egin dire, bai, Zamarratingo presa kendu zen. Eta ez da presak ez du gehiago da gutxiago pilatzen, eh? Nik uste du dela zaborra kanpotik heldu da. Naiz eta errekak ekartzen duen, ba, kanpoan pilatzen den gauza da, eta errekan bukatzen du. Bai? Poligonoetan erratu dute oinarrizkoa dela jartzea hasiak eta pixkat ba, zabor hori ez haizeak eramaten duen hori ba, errekan ez bukatzeko. Ba, ez nuk errango presak arazo berezia direnik, eh? Bestela ere badago arazoa kanpoan bai. Gero, ez dakit, bueno, aipatu dituzu batzuk, ez dakit ze zabor klase izaten diren gehien ikusten direnak, edo, bueno, zein izaten diren kausak, ez? Karo, denek pentsatzen dugu, bueno, plastikoak, baina plastikoetaz aparte ere badire bertzelako zaborrak, aipatu duzulako, bueno, ba, hor ere industria gune bat dago, eta kaso hortik ere, ba, sortuko dire, ez? Alako zikinkeriak. Bai, mota guztitako zaborra dago. Plastikoa unitz, plastikoa da argien ikusten dena, eta, bueno, papera ere, bai, kartoia eta hola hori erreka bazterrean gelditzen dena, mota guztitako zaborra dago, eta gero, ba, gutxien pentsatzen dituzu, tramankuloa, lehen errandu bizikleta bat, siletak, hori, frigorifikon bat agian, eta bai, da, gauza, bitxia, bueno, ez da erreka, baina ni, bueno, irakaslea naiz, eta eskolatik ere egiten ditugu kasunetan mendi bilbideak eta garbitzera joaten gara, izugarria, harrigarria da, benetan horra aurkitzen dituzun gauza. Garbiguneak ditugu, baitugu zaborra nola kudeatu gaur egun, dena antolatu dago, eta tristea da, jendeak oraindik nola jokatzen du. Claro, hor egonda garai bat, ez? Nik uste orain igual pixkanaka aldatzen ari dela, baino tendentzia izan dela kasi-kasi erreka erabiltzea komun zulo bat edo zabortegi bat bezala, ez? Bueno, zuk botatzen duzu errekara eta hortik desagertzen da, ez dakit. Hala zen, ni galditut urte batzuk eta hori baserri mundutik heldu naiz eta zuzenean nik zabortu izan dut, zaborra errekara, baina zuzenean. Botatzen zen garai horiek orain dela ezakin, berrogeita bost urte hola zen. Aldatu da, zorionez aldatu da, baina zabor gehiago sortzen dugu ere, eta bueno, zaborran arazoa da, potentea da. Gaztelerara joan da, naturaleza hitz hori, basuraleza terminoa ere gehiago eta gehiago erabiltzen da, eta bai, baina jendea bada jendea kontzientziatua dagoena eta gai honekin sensibilitatea handia duna ere bai gero eta gehiago. Bai, egia da, errekara dena botatzen zen, orain saneamendua antolatua dugu, urzikinak araztegira doaz, lehen dena errekara zihoan zuzenea. Orain ere, herrik batzutan eta herrian baditugu hor zerro betu ere badago. Ba, errekak hau nintz iraitsi du, eta hemen baditugu enpresak industria astuna dugu, kondizioak eta
eta hor ere, bueno, hobetu da, ze garai batin asko serio kutsatzen zen, bai, zoritxarrez. Eta gero aipatu duzu zu ere baserriko mundutik zato zela, hor ere egoten dire ez, batzutan arazoak, ba, batez ere granja industrialek eta izaten dituztela ez, arazoak beren mindak, beren purinak kudeatzeko, eta behin baino gehiagotan ere alakoek ba, errekan bukatzen dute ez, ez dakit beran horrekin ere arazoak egoten diren. Orain gaur egunin ez, baina izan dire, izan dire hemen enpresak granja handiak hola, eta bai, olako arazoak izan ditugu, orain aldatu dira, preso jo beste toki batzutara, baina azkenean ura, bueno, edo bukatzen du errekan, edo baitu iturriak hor lurrazpitik doazenak, eta dena da, dena lotua dago. Zuk ez dakinon botatzen baduzu mendipuntan, edo zein, urzikin horre bukatuko du azkenean edo iturrietan edo errekan edo bai. Dena den ez dugu olako arazo berezirik orain hemen, olako granja hundirik eta ez dugu eta aldortatik ongi gaude bai, ongi edo bai. Gero batzuk erraten duten bezala arazoa ere ikustezina da, behin bueno, elkarrizketatzen Arturo Elosegi, hau da katedratikoa, biologoa eta erreken ba, kontserbazioan aditua. Eta berak erraten zuen, berari plastikoen ba, kutsadura dela gutxien kezkatzen diona. Erraten zuen, ba, arazo handiena ez, izaten dela ikusten ez den hori, ikuste ezina dena ez, baduen ikusteko plastikoekin, ba, olako partikula txikiekin, eta nola baitere hori ezin dela garbitu ez. Eta berak erraten zuen, gu joaten garenean erreka garbitzera, borondate ederra dela ez, ekintza beharrezkoa dela, baina guk ez dugula erreka garbitzen. Garbitzen ditugula da, ba, puska handienak hori erraten zuen. Bai, bai, hor azpitik dagoen arazoa ba, potenteagoa da, noski. Isurketak, ze isurketak egiten diren errekara, ba, tarteka gertatzen dira. Ez da bidazoaren kasua, baina ez dakit non, ez dakit zenbat arrain agertu direla hilak, eta bai, olako arazoak badire hemen, hemen erran dizut, industria badugu, eta badago jendea, bueno, salaketak egin dituna, eta isurketa horien kontra lan egin duena, eta hori azaleratzen, azken urteetan. Orain hobetu omen da afera, baina hemengo adibide bada Amurraiarena, erraten dute, Amurraia desagertu dela gure erreketatik, kutsadura da, aldaketa klimatikoa da, ura ere epeldu omen da, horren ondori izan aldela, izokina oraindik iristen zaigu, baina bai, hor, ikusten estena da larriena, seguru. Baina hori guri eskapatzen zaigu, bai, piskatez horra dituak badire eta eskerrak beraiei. Baina guk hori ikusten dena, kasu honetan, plastikoa eta zaborra, kuidu beharko dugu. Ez dakit, Aitor Leno aipatu duzu, bueno, egon direla herritarrek eskatzen zutela, bueno, ba, auzolan bat, ez, garbitzeko erreka. Ez dakit, ikusten duzu herritarrak nolabait ere kezkatuako horrekin edo gogotsu, ba, holako auzolanetara joateko. Bueno, kezka agertzen dutenak dira, normalen erreka ondoan bizi direnak, eta ez dira, ez ezkizu 100 lagun etortzen, hori eskatzen. Dira jende konkretu bat, bueno, sensibilitate hori badute eta adineko jendea da normalean. Eta ikusten dutena da auzolanaren kulturari edo galtzen doala eta hala da. Zorionez hemen beran baitu orain ekimen batzuk auzolanean martxan. Eta, bueno, adierazgarria da jendeak hori eskatzea, lehen gauza horiek egiten ziren jartzen zen jendia eta egiten zen. Orain, udalak antolatu behar du, lehen beti gora heldu zen zerbait, orain goiti bere egin behar da, eta hori ere askotan funtzionatzeko izaten da, ez, herrian, herritik sortutako gauza bat. Eta, bai, jendeak eskatzen du, auzo bileretan eta auzo lanaren gai ateratzen da. Gehien bat, galdu delako ohitura hori eta polita da, berreskuratza ze auzolana ezinbertzeko da gure herri txiki hauetan, dena udalak ezin du egin.
Eta gainera piknika dago, zer gehiago. Bai, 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 piknika dago, eta auzolan guztitan hori da piknika edo paskari bat edo den alakoa bizkar besta ditzen zari hemen, egin behar izaten da, eta bai, bai, hori dudari gabe, udalak ordaintzen ditu, berenduak eta gozarik eta bizkarik tolako bai ordaintzen izan ditugu auzolanen ari den jendean, materialatik aparte, noski. Hor, Aitor, aipatzen zenuen, bueno, adin batekoak izaten direla normalki kezka hori dutenak, ez dakit, auzolanetan ere ikusten da perfil aldaketa bat, erran nahi dut, gaztei kostatzen zaigu auzolanetara joatea. Bai, hemen guk beran ikusten dugu hori, azkenengo egin diren auzolan nola, bueno, potenteak edo erran ezagun, hain taia bat berritu da, egurrezko, bueno, eskuz, lako taia handi bat, egun udaletxeko arkupean jarri dugu. Hor ibili diren guztiak jubilatuak izan dira, gero erreka ondoko bide, oinezko bideak eta rekuperatu direnean, gehiena jubilatuak dira. Badugu benta bat ari gara rekuperatzen auzolanean, hor benta kondendiagan, muga. Eta hor bai jende gazteagoa ari da. Ordu pozgarria da, gazteak ere ikustea, jubilatuekin, agintzen dutena normalen jubilatu dira, baina bueno, baina gehien bada jende adinekoa, eh? Eta gazteak erraten dudanean, berrogeita hamar urtekoak, eh? Hogei urteko gutxi ikusten da. Habe, orain, zabor bilketa honetan, nik txetut aurrak eta ere gurasokin animatuko direla. Bidali barko duzu, Aitor, Instagrametik, auzolanaren hori komunikatoria. Bai, hemen, zabor bilketarako, bidazoa garbitzeko Instagramen izena eman alda, eh? Aha, nik ez dut eman, hor, izena Instagrametik. Auker hori badago, bai. Bai, nik uste gainera ekintza ederra dela, zeren batzutan konturatu gabe laguntzen dute ez, auzolanak badu ere, elkartzeko eta kohesionatzeko nolabait ere, bai. Espiritu hori, ez, zeren bertzenaz zukrantzuna gaur egun segurazki inoiz baino gehiago gazteak eta nagusienak ez dire nahasten, ez dire elkarrekin egoten, ez? Bakoitza dago, bueno, bere mundutxoan, badago inoizko arrakala handiena, eta bueno, olako aukera txikiek, ez? Olako ekintza inozenteek, ba, ematen dute aukera ere, ba, batean ezagutzeko, ez? Ba, zure herriko pertsona bat. Bai, noski, poesiorako garrantzitsua da, eta gero herria egiten ari zara, eh? Herri gintza askotan aipatzen da, eta egiten den horre beste balore bat hartzen du. Zuk egin duzu, auzolanean egin da, eta gero zaintzeko ere, zoritxarrez baditugu hemen, bueno, andalesmo kasuak tematen dira, horrek beste balore bat hartzen du, eta herria egiten ari zara, lehenkoan joan nintzen auzolan hori gondendiagako aipatu dudana, eskatzertan ari den, ikustera, eta bueno, han ikusi nuen jende bat, oso perfil desberdinetakoa, hori ez balitz, jende hori ez derkartzen inoa. Eta pozgarria da, bueno, elkarrekin solastu, eta bai, jendea harremantzen da, eta hori sanoa da, eta hona da. Eta zuk erraten zenuena, gainera behin zaintzen duzula, orduan ere maitatzen zu. Seguraski erreka garbitzen edo auzolanean benta bat berreskuratzen, ibili baldin bazara, gero ez duzu hain erreiz zikinduko, ez duzu hain erreiz, ba, ez da, kaltetuko, seguraski. Ba, eta kaltetzen bada, jendea, bueno, zerretzen da, eta neurek hartzen ditu berriz ez gertatzeko, eta beste balore bat hartzen du, duari gabe. Bai. Beraz, orduan, ba, 18an, larun bat horretan, Bidasoaren garbiketa auzolanean eginen duzu, goizeko 9etan, da itzorduan, Aitor? Hori da, 9etan, San Miguel Zubian, eta hor gero ja, bueno, joango gara oinez, bizikletaz edo nahi duenak errekabarrenetik garbitzen. Datzitatik, hamaikat erdik arte izan den da, edo amabia laur den gutxi, zero piknika dago, Irunera joan behar da, autobus egonen da ere, joateko, joan betortzeko, eta, a ber, gauza, ez da nekagarria dugu gorra, edo, bueno, izango da lasai, zaurra bildu, karrekin egon, eta ongi pasatu, hori da. Eta inguru giroaren alde zerbait egin, ez?
Hoi da. Materialik eraman behar da, eskularruak, poltsak? Ez da zer eraman behar. Dena antolakuntzak emanen du, norbaiten gaitu bere eskularruk eraman ongi, baina berez da gertuan, eta, bueno, unietako egokiak, errekondoan ibili behar da, eta, hoxe, ez da zer berezirik eraman behar. Gogoa eta indarra. Beraz, dena antolatuta, dena prestatuta, bidasoaren garbiketa horrentzako, 18an erran bezala, gurean Aitor Elexburu berako alkatea, ba, mil esker gurean egoteagatik eta espero dugu ongi ateratzea, auzolana. Erki ba, ia labe, eskerrik asko zuei. Ditzagun Iruña herriko udaletako albisteak. Atarrabiako Lorenzo Goikoa ikastetxe publikoan estalgia konpondu eta iragazkortzeko lanak plazaratu dira. Parte hartzeko eskaerak edo eskaintzak aurkezteko epea ekainaren 15ra arte zabalik. Horretaz gain kulturetxeko gelak era iraunkorrean erabiltzeko deialdia irekitzen da. Kulturetxeko gelak 2022-2023 ikasturtean aktibitate iraunkorretarako erabili nahi dituzten erakunde, elkarte eta talde soziokulturalek idatziz eskartu beharko dute baimena. Kulturetxean ekainaren 30ra arte eta datorren larun batean ekainak 11 hasiera emango zaio udako denboraldiari Atarrabiako igerilekuak irekiz. Zizur nagusiko udalak datozen bi asteetan egingo du bizikleta sare berriaren inguruan egin diren badenak hobetzeko eta urbanizatzeko sarbidea hobetzeko lana. Eta Zizurren euskaraz kultur zikloa Zizur nagusiko kaleetara itzuliko da datorren astean. Kalitatezko euskarazko emanaldiak eskaintzea da asmoa eta euskara eremu soziokulturalean proiektatzea. Hiru saio antolatuko dira. Mota guztietako ikusleentzat. Eta Iruñean, Martin Azpilkueta zabalgune San Juan ermita gaina eta Mendebaldera iritsiko da bihar. Musika, dantzak, erakusketak, aurjolasak eta txokolatada izango dira kalean, saltoki txikiak dinamizatzeko. Baitere, San Francisco ikastetxeko ikasleek zentroko argiak aldatzea adostu dute energia xahutzearen aurkako ekintza gisa. Ingurumen hezkuntzako zerbitzuak sortutako udal programan parte hartzen du ikastetxeak, jokoaren bidez klima aldaketari buruz kontzientziatzeko. Eta musikal handiak izango dira protagonista gaur La Pamplonesak ziudadelan eskainiko dituen kontzertuetan. Emanaldia arratsaldeko 8:00 hasiko da, sarrera doakoa izango da eta Kabaret, Los Miserables edo West Side Story abestien zatiak entzuna ahal izango dira. Beste berri batean, Donejakue bidean ezagutza hobetzeko eta digitalizatzeko lankidetza proiektu baten parte hartu du Iruñak, Logroño, Burgos eta Leonekin batera. Next Generation EU funtsen laguntza deialdia aurkeztu dute ekimenean, eta 1.000.000 euroko kostua izan du. Eta Carlos Hirugarrena etorbidean jarritako eskultura konposizio batek Iruñak mugikortasun iraunkorraren alde egindako apustua aitortzen du. Enrique Maia alkateak inauguratu du Jesus Sukuntza eskultoreak Iruñari doan utzitako obra. Azkenik, Correosek hiru zigilu igorri ditu San Ferminak balioesteko, herrialdeko jai herrikoi garrantzitsuenetako bat baitira. Aurtengo jaietako kartel ofiziala jai herrikoiak bildumako irudietako bat izango da. Eta zezen plaza ere bertan izango da. Eta parlamentuan egon gara, txoznen polemikaren arira jai ereduaren kontu galdezka. Bueno, zoritzarrez, badakigu zein den eskuinaren jarrera,
beti izan da hola, trabak eta ostopoak jartzea, eta guretzat, bueno, pues, onartezina da. Kasu honetan, badakigu hori aitzaki besterik ez da, beti eskuinak bilatu ditu olako aitzakiak, herri mugimenduaren kontra jotzeko, ez? Eta gure ustez, bueno, pues, ezin da onartu. Egin behar duguna da, hau kritikatu eta bueno, nik uste dut administrazioari exigitu behar zaio bueno, beste jarrera bat izatea olako mugimenduekin, ez? Gure ustez, ba, bueno, administrazioak egin beharko lukena da, herritarren parte hartzea eta eragileen antolaketa sustatzea, ez? Eta hori da hain zuzen ere gu aurreko legealdian sustatu genuna, ez? Iruditzen zaigu eta bereziki San Ferminetan badakigu herri jaiak herrikoiak direla eta hori da sustatu behar da, ez? Baina kasu honetan badakigu Navarra Sumak eta UPNek mehatzu bezala ikusten du eta saiatzen da alik eta oztopo gehien jartzea olako mugimenduekin eta olako antolakuntzekin. Bueno, guk uste dugu udalak emandako arrazoia aitzakia hutsa dela, hori zalantzari gabe. Hemen jarduera asko eginen dira alde zarrean eta badirudi udalari bakarrik batek, ez? Sortzen diola eragozpena eta molestia. Eta orduan, bueno, argi daukagu aitzakia hutsa dela, bueno, beraien gustoakoak ez diren bueno, talde batzuei, pues oztopoak jartzeko eta zentrotik ateratzeko. Eta zoritxarrez ez da berria, ez? Ikusten ari gara aspaldi nola, bueno, pues Peñen Federaziotik ere kexak agertzen diren, nola mugimendu feminista ere kexatzen den eta esaten duen, bueno, pues udalak ez dituela deitzen edo beraien ekarpenak ez dituela kontuan hartzen. Orduan, bueno, pues argi dago haien bueno, sistema edo eredu bakarretik ateratzen direnen aurrean, pues bueno, erantzuna dela kasurik ez egitea, ez, hori txarrez. Ba bai, hori da, hori da. Nik uste kasu honetan ba ikusten da garbi, ez, bere kontraesanak eta bere koherentzia falta, ez? Alde batetik esaten du bueno, herritarren edo auzokideen kexa daudela O plazan, baina berriz Gaztelu plazan ezarri nahi du beste eredu mota bat, non egongo dira barra asko, jende asko, sarata asko, eta gainera badakigu Gaztelu plazan jende gehiago bizi da. Beraz, molestatuko da gehiago, ez? Baina berriz hori ez dute ikusten, eta hemen, bueno, pues, adierazten da oso garbi zein den benetako arrazoia, eta da, alde batean, herritarren antolakuntza oztopatzea, eta besteen interes pribatuen alde, bueno, pues, aritzea, ez? Eta hori, bueno, guk EH Bilduren partetik beti kritikatu izan dugu, zein den eskuinaren jarrera, eta da, interes pribatuen alde lan egitea. Hori adibidez, ikusi genuen IPIKako ekimen horrekin, nola gero ikusi zen lagun baten badirudi eman ziotela kontratu hura, eta hemen gauza bera, pues ez dakit, hemen ikuste Gaztelu plazan daude interes ekonomiko pribatu batzuk, eta hori defendatu nahi dute, eta, bueno, pues, oztopatu beti bezala herritarren antolakuntza beste ere moetan. Bueno, nik ez dakit oso ongi zein den udalaren eredua baldin badauka. Nik uste dut inertziaz funtzionatzen duela ja, aspaldi, UPN-eko udal gobernuak, eta San Ferminen kasuan boa, inertzia hutsez, eta inertzia horren barruan zer sartzen da, ba, noski, ba, makrobotilloiak hiri osoan edo gehien bat alde zaharrean, eta kontsumo, alkohol kontsumo erraldoia, eta ezer gutxi gehiago. Eta ez daukate eredu berririk,
noski, hori argi dago, baina eredurik ere esango nuke ez daukatela, eta Sanferminak erabiltzen ari direla estaltzeko udalean dauden beste arazo batzuk. Horre Labriteko pasarabidea hitz egiten denean, edo obra bueno, potenteaz hitz egiten denean, etengabe erabiltzen ari dira Sanferminak, zentroan jartzen dituzte Sanferminak, bueno, disimulatzeko, ateratzeko, beste zerbaiti buruz hitz egin ahal izateko, baina benetan ez daukatelako proiekturik, eta ikusten ari gara, zer egin dute azken hiru urte hauetan, Iruñean ezberdin ze proposatu dute, bueno, mugikortasun arloan egiten ari diren guztia da, jarraitzea, ez, aurreko legealdian proposatu zena, zorionez jarraitu dituzte gauza batzuk, baina ez daukate proiekturik eta Sanferminak erabiltzen dituzte estaltzeko haien barne arazoak, hor dago makro kontzertua egin behar zena, Sanferminetan non geratu da, eta ez naiz eskatzen ari, baina bai ikusten eta ikusarazten saiatzen ari naiz, ba hori, ba, erabilera maltzur hori konpartitzen ez duguna. Nik uste dut, adibide hori hain zuzen ere oso larria da. Nola da posible olako ekimen bat debekatzea, ez? Guk defendatzen dugu beste eredu bat, irutzen zaigu eta esandakoa administraziokoek egin behar dutena da herritarren antolaketa sustatzea eta errastea, gure papera izan behar da errastearena, eta hauek egiten dute kontrakoa. Gure ustez, indartu behar dugu komunidadea, ez? Eta olako baskarietan, olako ekimenetan, badakigu jendea antolatzen da euren artean, auzolana egiten da komunidadea, jendea ezagutzen da beraien artean, eta guretzat hori da benetako balorea, ez? Eta benetan, iruditzen zaigu kriston garrantzia izan beharko lukela praktika politikoan. Eta hori da bermatu eta defendatu behar duguna. Eta eskuinak kontrakoa, egiten du kontrakoa, ez? Ez du hori defendatu nahi, herritarren antolaketa ikusten du mehatzu bezala, eta beraiek sustatu nahi dutena da individualismoa. Zertarako, gero askatasun gehiago izateko interes pribatu horiek aurrera eramateko edo zein tokitan. Agian haientzat, bai, argi dago ezetz ez dela, ez? Baina haientzat herrikoia den oro soberan egon daiteke eta oztopatzen saiatzen dira. Tamalgarria da eta aldi beran erakusten du ze urruti dagoen udal gobernua herri mugimendetatik eta herri mugimendu ezberdinetatik. Osea, ez gara ari bakarrik ideologia batez edo Arrotxapeako adibidea nahiko argia da, ez? Aniztasuna nagusi den auzo horretan, baita duela 20 urte ospatzen den bazkari horretan, eta hala eta guztiz ere, haiek ez dute jasaten eta saiatzen dira oztopoak jartzen, ez? Nik uste eredu hauen inguruan hausnarketa sakon bat egin beharko dugu. Momentu honetan eskuinarekin ikusten dugu involuzio fase baten aurrean gaudela, eta nik uste ezinbestekoa da herritarren antolakuntza honi aurre egiteko. Ikusten ari gara feminismoarekin gertatzen ari dena, ez? Iruñeko udaletzean nola ze arazoak egon diren ere mugimendu feministarekin, eta orain Sanferminetan ikusiko dugun ze punturaino garatzen diren orain arte jorratutako protokoloak, hor ikusten dugu atzerapen handia izan dezakegula, beste alde ere eragileen antolakuntzan gauza bera, ez? Ikusten dugu zenbat oztopo, zenbat traba, nola da posible bazkari bat debekatzea auzo baten, eta nik uste ez dugula onartu behar, ez? Tokatzen zaiguna da honen inguruan hitz egitea, hausnartzea, exigitzea zeintzu diren herritarren eskubideak, herritarrek izan behar dugu eskubidea gure antolakuntza, gure komunidadea izateko, eta zabaltzen badira olako jarrerak, olako debekuak,
bueno, pues ez dugu aukerarik izango eta nik uste, bueno, pues exigitu beharko dugu beste eredu bat sustatzea. Bai, aste honetan Tuterako hizkuntza eskolako egoeraz hitz egitea gustatuko litzaidake. Hor hezkuntza departamentuak iragarri du murrizketak egonen direla, hor talde eta hizkuntza guztietan, ingelesen kasuan adibidez 26 taldetatik 22ra pasatuko da, frantsesaren kasuan 8tik 6ra eta euskara eta alemaniaren kasuan 6tik 3ra. Azken hau iruditzen zaigu larriena, ez delako bermatzen prozesu ikasketaren prozesu osoa, gogoratu behar dugu 6 talde, 6 maila ezberdin gutxienez, bueno, direla beharrezkoak prozesu osoa amaitu alizateko. Eta hezkuntza departamentuak irutan utzi nahi ditu, bai alemanieran eta baita euskaran ere. Hau oso larria iruditzen zaigu, haien argudioa da matrikula jaitsi dela asko azken urte hauetan, egia izaten dena, baina aldi berean gogoratu nahi dugu pandemia garaian egin direla azken bi matrikulazioak, eta bueno, pues baldintzak ez zirela honenak, ez, eta horren aurrean, bueno, pues murrizketak egin beharrean, nik uste indartu behar dela eskaintza publikoa, indartu behar dela eskaintza orokorra, badakigu ere Tuteran aeka dagoela, eta bueno, guk uste dugu sinergiak bultzatu behar direla murrizketak beharrean, eta bueno, horregatik pasaden astean sartu genuen mozio bat, eskatzen ziona departamentuari maila guztiak eskaintzea, eta jende gutxi dagoen mailetan edozein hizkuntzatan izan da ere, bueno, pues elkarketak egin ahal izatea, kanpoan ez geratzeko hizkuntza eskolan ikasi nahi duen inork, ez geratzeko. Eta gero oso garrantzitsua iruditzen zaigu sinergia hauen aldetik, pues bueno, pues bultzatzea pixkat talde lana hor bertan Tuteran eta Herriberan euskaran alde lan egiten duten talde guztien artean. Hor noski zentraltasuna eduki dezake hizkuntza eskolak, baina bueno, badaude beste eragile batzuk, badago CEBA izeneko instituzio publiko bat ere hor lan egiten duena, badago AEKA bueno, pues noski bere zerbitzua eskaintzen duena. Guk uste dugu garaia dela bueno, sinergia horiek bultzatzeko eta denen artean elkarrekin lan egiteko. Hauxen dena gaurko 8ra honetan magazinean, gure euskarazko Nafarroako telebista honetan. Asteburu ona pasa eta astelenean izango gaituzu hemen. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.